Egunerokotasunean, gero eta hitz gehiago erabiltzen ditugu ingelesez. Adibidez, etxe agentziek home staging egiten dute etxeak azkarrago saltzeko. Gure gaurko gonbidatuaren lana horixe da home staging egitea. Eta ezagutu nahi baduzue, badakizue, don't moving in the soffin. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maia Izar, ongi etorri, zer moduz? Oso notazu? Oso ondo, gu ezin hobe, gaina zuen mentzaudela, baina jakin nahi dugu, homestaging zer da zehazki? Homestagina da, estatu batuetatik etorri den teknika berritzaile bat, eta horrekin egiten dugu batxak transformatu, bere prezio maksimoan saltzeko. Ona, oza, etekin atea etxea alegia, ez da? Etekina baino bere balorearen tarte gorenean saldu. Ez dugu inoiz, bere prezioaren gainetik saltzen, baizik eta maksimoan. Maksimoan, ona, gauza ona, porque gauzak garezi saldu behar dira etekin ateatzeko. Eta badaki gure bai, moda munduan ibilitakoa zehala, ez da? Bai. Mis eta dana izan zea, ez da? Bai, izan nintzen. Eta hoi dana, jarraitzen dezu horrekin edo alde batea utzita kasu? Alde batera utzi bat zan nuen, eta nire proiektuarekin nabil atope, energia guztiarekin, así que... Baina, aparkauta da kasu, bueltatuko zea, ez dakigu? Ez, nire Bueno, eta zemuz moldatzen zea zukaldian? Nik uste oso ondo baina, ikusiko dugu orain. Ikusiko dugu. Elkarrekin ningoitugu zerba batzuk, ikusiko zuen patatakin, arrautzakin, eta penkatxuak beteta urdaiazpiko eta gaztakin. Eta aldi berian, homestaging, ez auto ondo esatet? Homestaging. Venga, ya está perfecto. Bueno, lagunak eta Maia Izar, garatuko izuet pausuz, nondik noe biliko gean, zer bau ekiteko garaian. Ingo deuna bai berdia erabili eta baita penka ere bai. Ingo deuna da banatu eta penkak ingoitu ondo garbitu, egosi, gero urdaiazpiko egozia gaztakin bete, arrautza eta initi pasa eta prijitu. Eta bestalde ingo deuna da, ostuekin, ingo deuna da, ziazer batzu prestatuko bainitun bezala. Ingo duna alde batetikan patata zuritu, patata egosi, bestalde baratzuriak zuritu, txiki-txikiin, baratzuritan ingo deu goxatu urdaiazpikua, gero erramua botako deu zerbak berdia txiki-txikiin da, behin kosinatuta dakaunian pixkat, ardo zurila, piper rautzare bai botako dio, eta hoi izango da gaurko plateran oinarria. Gio, patata gainetik botako izkio begozitakoak, hoi plateran azpien jarriko deu, eta gero, penkak esandakua, beteta, reboxauta, gainen jarriko ditugu, eta hoi gutxi balitz, horra rautza badakau, prejitu, eta plateran gainen jarriko deu. Baina, matxo, bai. Lan asko? Hori dirudi, baina, saietuko gara ez. Pixkaneka. Bueno, jarriko izu patata zuritzen hori erraz, ez da? Bai, noski. Venga, patata zuritu, gero, laukitxotan ningo deu, eta hoi egosten jarriko deu lapiko txiki batian. Eta ni bestalde, zerba garbitzen hasiko naiz, eta ingo dituguna da, behitu, batzuk, hemen, prejitu, eta bestalde, gero, penkak hemen, egosi. Bueno, taldi berian, kontatu berdiguzu, homestaging. Ez dakit ondo esateten, mekatziz, lamar igual kio taukerro esaten hasiko naiz. Zer da zehazki homestaging? Alda euskaratu hitz hori? Hori esan behar nintzun. Agian bilatu behar dugu euskaraz hitz bat. Gazteleraz baldaka hitzikan. Ez. Ez? Bakarik ingeleraz. Ingeles ez. Eta esan dezu hau, estatu batutatik ekarri dezula, ez da? Nik ez, ekarri zuten, hasi zen Nafarroan duela 5 urte, eta ni hasi nintzen duela urte terdi. Orduan, hori da teknika bat, eta horrekin egiten dugu. Nik dakat almazen bat, nire herrian, eta almazen horretan sartzen ditut mueble pila bat. Muebleak, sofak, oheak, kurtinak, kusinak, mantak, landareak denetarik, ez? Etxe baten egotian dakan gauza guztik iaia. Hori da. Osagai guztik. Eta orduan egiten dut, joaten naiz etxe bizitza batera, ikusten dut, egiten dut eskaneo bat, eta esaten dut, etxe bizitza honek behar ditu 3 ohe,
lau landare, sofa bat, alfombra, tal, joaten ez almazenera, hartzen dut dena, sartzen dut furgonetan, eramaten dut etxera, dena superpolita jartzen dut, eta ateratzen ditugu argazkiak. Eta, bueno, egiten dira bitxitak, eta behin salduta, guzti hori kentzen dut, bueltatzen da almazenera, eta etxea zegoen bezala uzten dut. Osea, etxeak geho da beak ikusteko, baina ez dira osagaiak hor gelditzen, ez da? Ez, hori da. Horzuk bueltan almazenera matituzu. Hori da, eske horrekin ateratzen dugu bere potentzia guztia. Dos. Horrean da, bai. Eta adibidez, esan dezu ajute zela eta aurrena eskaneo bat itezula. Eskaneo ze bizuala o eskaneo? Bale. Hor bakazu bat azkin sakarrontzila. Emango izuta hau. Eta honi ingo jozuna da, guain puntilla txiki batekin, puntu beltxoie danak enduko izkiozu, bale? Ze honekin hau betxik? Txikillakin hobeto. Esan duzu egiteko? Txukundu, bai beltz puntu hau danak enduko izkiozu, bale? Bale, perfecto. Bale, eta orduan, nun zentratzezate gehiena, o nun biharri izatea, etekin hori atatzeko tresna gehiena, nola itezu eze aski? A ber, lehenengo ikusten dut, zen izan behar den nire bezeroa, ez? Azkenean, nire bezeroaren profilia da, bere biziko esfortzuaz, etxe bat ordaintzea lortu duen pertsona, eta arrazoi desberdinengatik salmenta duin bat egin nahi duena, ez? Orduan, lehenengo profilia ondo ikusi, eta gero, sartu eta egin, eta gehienetan izaten dira, bigarren eskuko etxe bizitza. Luk oso zaharrekin. Eta zuk zer ikusten dezu, nun ikusten dezu, ez dakit, egon gela batean jote, egon gelan gaude, esan dezu sofa eta dana iramatituzula, baina zertan zentratzea, igual ez jartzen telebiztalekun maia handi bat, o sofare egokia jartzen, o nun zentratzea gehiena? Azkenean egiten dudana da, bai, metxan dauden muebleak berrerabili, bai, nire mueble berria jarri ordua, lehenengo egiten dudana, nahi ez ditudan muebleak, kendu? Margotu beti, ze, margoak egiten duena da, argitasuna eman etxeari, eta ere usaiak kendu, ez? Azkenean, zaizu inoz gertatu zure lagun baten etxera joatea eta bere usaia nabaritzea? Bai, askotan. Egia esan izatez, honik beti, eta etxe egitezean ez dugu, badakit zertaz da hon usai hau, ez da? Eta etxeko usai horiek, eta behin ondo margotuta eta hori, atea iten dira orduan. Bai, kentzen dira. Bertan daude egurrian sartuta eta danian sartuta. Bai, ez dakit non geratzen diren, baina kentzen ditugu eta orduan olore neutroa. Sortzen da. Gaur egun gainea oso modan da hori, etxeko mueble egurrezkoak dianek eta lakatu eta pixkati itxura polita atea, ez da? Hori da, superazkarra, supermerkea eta gainea sosteniblea. Osea, horrekin aurrera. Bai, eta gainea hori da, ez da mueble aldatu behar da bota behar, baizik eta birtziklatu iten dira lehenik, ez da? Hori da. Eta hori zuk egiten dezuko datu dana, margotzea jute zea eta danaku? Nik egiten dut dena. Dena? Dena bakarrik egiten dut. Atxila, ma. Dena atera, desmontatu, garbitu, margotu, proiektua diseinatu, mudantza egin montatu, argazkiak, salmenta, dena. Eta etekin ateatzea orduan zurekin gelditzea etekin hori, edo itxia saltzeunak ere etekin hobi ateatzeko azkenian? Ez, bezeroak ateatzeko, bai. Bezerua. Bai, ni naiz bere laguntza. Bere laguntza. Bai, hori da. Baina, olako estudio bat itia garestia ateatzen da, edo... Nik ustez ez. Bai, aurrekontua da, 800 eurotatik, 4.000 euro arte. Bale. Gutxi gora bera. Eta gero igual aldi oso atea etxia 20.000 euro gehiago, 50.000 euro gehiago, eta azkenian konpensatzeula, ez da? Bai, hori da. Azkenean aldea handia da, baina egia da ez dela inoiz ez bere prezioaren gainetik saltzen. Osea, hori oso ona da ere. Ondo. Hoi inberdezuna dagoen lauki txikitan, o laukitxotan. Beltu, aldezu, laukitxotanin edo kaskatzen jun. Hartu horrela, pixka labana sartu eta kaskatu. Bale, perfecto. Ulertzen? Setu naiz. Neiko ertainak horrelaxe, bale? Bale. Venga, zure kontu. Ondo, eta orduan, noiztikan zaude honekin? Aia, hasi nintzen... 2008 batean hasi nintzen berez, baina hasi nintzen ikasten eta nire ingurukoekin proiektuak egiten. Baina proiektuak ondo atera ziren, ikusi nuen homesteginak onura handiak zituela eta erabaki nuen autonomoa egitea. Onda. Zintza gaixo garri guain. Así que bai, jornada borrokan. Lan eta lan ateatzea guain. Ondo. Eta orduan, zuk zerbait ikasi ezu, nun ikasi zenun zehazki, hau aurre ateatzeko? Bai, hasi nintzen, eta bukatu nuen, administrazio eta enpresen zuzendaritza Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Eta ondoren, espezializatu nintzen marketing inmobiliarioan. Ikasi nuen homestegina, eta
eta negozioa sortu nuen. Eta jomesteni hori, hemen bertan ikasi zen duen, o atzerrera joan behar izan zenean? Ez, hemen bertan. Hemen bertan, eh? Bai. Onda. Orduan bada zerbait ja martxan daola, zu esan dezuzuk ez dezula ekarri, baizik ja batzuk ekarri zuela, eta etekin politak ari dira ateatzen orduan, ez da? Bueno, alderatzen ari dira proiektu oso politak, gero eta gehiago, eta egia esan oso pozik nago. Bai. Eta hau da bakarrik etxez bizintzako, edo aldu izan hotel batentzako, edo aldu izan lantoki batentzako? Oso zentratuta zaude etxetan? Karo, eske movida da, nik egiten duena da, estrategia bat hobeto saltzeko. Orduan, karo, zentratzen naiz, bai, salmentetan. Hoteletan, pues, bueno, izango izateke polita ere, baina ez du probatu. Guendik ez, ados. Guengoz. Bai. Eta orduan, zure gana zeguten da? Azkenengo kontsumitzailea txia behan dana, o imobiliariak egiten dezu lana, o nola egiten dezu? Pues, egiten dut lana imobiliarekin eta partikularrekin. Bai, biekin. Bai, ez nahi zizten. Eta, zenekin gustatzen zaizu gehiago lanian ibiltzeko, igual zaizu tokatzean egin itezu lan? Bueno, zentzudunak diren imobiliarekin gustatzen zail lan egitea, eta partikularrekin ere pila bat. Eta ze topatzen zu jute zenean etxe batea, diez? Eundoko etxe desastre topatzen dituzu, o esaltezu, ai, ama, nola kasu hau antolatuta? Bai, denetarik. Bota horiek honia guretan. Pues denetarik topatzen. Denetarik topatzea. Bai, baina ez nahi zizutzen, Ez. Baina, bueno, adibideon bat jartzeko, ez zertezu, jode, igual jutezea, gela batea, olla erdin, edo igual ikasteko maila onduan, umian, ez dakize, nola kudeatzen dezu hori? Pues, dena ateratzen dut, eta jazta. Dena atea eta berriak jartzezu. Hori da. Normalian zerotik gaztea gustatzen zaizu? Bai, niri bai. Azkenean, etxe zaharretan zedakago, muelo oso zaharrak, batzuk ezin dira margotu ondo, eta hobe da, kentzea eta berri batzuk jartzea. Bueno, guain batzu hauek zuritu, bale? Garbituko ditu deskuak. Bai, garbitu lasai asko. Ondo, hori, itxaldi, hau jarriko doia hemen penkak egosteko, patatak egosten dazkau, gatza pixkate bai botako jo. Bueno, eta sukarle arluan, guke badakau hemen trikimaina batzu, trikimaina baino, badakizue gaur egun modelo desberdin mordo badaudela, eta jungo gea, ondarri biraino, maitan edagoan gure zai, eta eakutziko izkigu aholkuak, etxeko sukaldia ondo kudeatzeko. Nire kasun garrantzitsua. Bai, eta nirean ere. Guazen ikastea. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer moduz zaudete, Maitane naiz, txukuntzanen antolatzaile profesionala eta gaurkoan Alkainek Hondarribian daukan egoitzara etorri gera. Zertarako egunen batean edo hemendik gutxira sukaldea berritu beharko bazenute, gaur egun ematen diren diseinu berritzaileak eta modulo berritzaileak ikus ditzazuen. Espero dut gustoko izatea. Maiz, diseinatzaileen gana gerturatzen geranean, gure nahiak eta beharrak zeintzuk diren oraindik ez dakigu. Eta noski, beraiek alduten guztia eta gehiago egiten dute, beharroiek asetzeko. Baina guk argi ez balin badiegu esaten, beraiek estandarrera joko dute. Beraz, edozein sukalde berritzerako orduan garrantzitsua da hausnarketa on bat egitea, gaur egun daukazuen sukalde hori ikusi zeintzu diran soberan dituzuenak edo faltan botatzen dituzuenak, eta ideia guzti hori denekin gerturatuko gera diseinatzailearen gana. Gaur egungo sukaldetan garrantzia handia ematen zaio kanpotik ikusten den horri. Hau da, barruk aldetikan funtzionalak izatea eta bakoitzaren nahi eta beharretara egokitzea, baina itxura aldetikan estetika oso simple eta garbi bati. Irudian ikusten duzuen moduan, sapairaino igotzen diren armairuak izango lirateke, oso linea gutxikin eta aukeran beti kolore berdinak edo antzekoak erabiliz. Zarata visual kontzeptua, zer izango litzateke? Gauza asko biztara ditugunean, begietara eroritzen zaizkigula bertan dauden koloreak, izkiak edo formak esan genezake. Kasu hauetan ikusten duzuen bezala barrukaldean dago guztia integratua. Hemen adibidez, zer daukagu? Atea ireki eta despentsa. Bai, despentsan koloredun poto asko egon daitezke eta forma ugaridunak, baina barrukaldean geratzen danez, beste sukaldetan bezala, esan barra dago, ez da ezer ikusiko. Despentsaren inguruan bi kontutxo. Askotan, despentsak merketzeko balda finkoak jartzen dira. Badakizu ez gertatzen den, balda finkoak dauden momentuan eta horrelako sakonera daukaten moduloetan, ez da? Atzekaldean geratzen dena, badakizue ikusten ez denez eta urrutitxo geratzen zaigunez jasotzeko, ohikoan ez degula erabiltzen. Beraz, gomendioa, voluminosoak diren gauzak erabili ditzakegu edo jar ditzakegu bereziki goikaldetan, hau da, hemen azpikaldetikan errez ikusten direnak eta ondorioz beti jakingo dugunak non dauden, edota beste gomendio bat izan liteke aurrekaldean eta atzekaldean dagoena berdina izatea.
Eta pixka bat garestiagoa baldin bada ere baldak erabiltzea, baino beti interesgarriagoa izango da eta funtzionalagoa despentxoetan elementu ateragarri edo kaxoiak erabiltzea. Modu horretara atzekaldean dagoen guztia ikusi ahal izango dugu eta hartzeko ere errazagoa izango zaigu. Sukalde hontan gehien gustatzen zaidan moduloa, beraie deitzen dioten gosaritxokoa edo izango litzateke, hementxe daukazuen hau, marabila hau, ikusten duzue atea ireki eta argiak ere piztutzen zaizkiona, eta garrantzitsuena. Barrukaldean entxufeak ditu. Hau da, diseinu hon bat egin baldin bada, eraontako moduloetan entxufeak jartzen dituzte, bertan jarri daiteke, kafetera, tostadora jarri daiteke, edota beste kasuren batean agian gosariak ez baldin badira zuentzako garrantzitsuak eta bai berriz sukaldean erabiltzen dituzuen janari robota sartu daiteke bertan, azken finean hemen berdurak eta jakiak garbitu edo prestatu ditzakezue eta zuzenean bertan sartuz. Horretaz gain, hemen goikaldean apaltxoak dituzte, beti ere eskura edukitzeko sukaldean behar dituzuten elementu ezberdinak, kaxoiak ere azpikaldean dituzte, eta oso garrantzitsua, naizta sukalde hontan ezin den guztiz ireki pareta daukagulako, bisagren irekiera, guztiz ireki daitekelako ate hau eta modu horretara azkenean sukaldearen zati bat bezala izango litzateke goizetan demagun, baina gero, behin bukatzen degula, itxi, eta bueltan desagertu egiten da guztia, magia. Gozaltzeko txokoa edo bestelako gailuak bertan sartzeko modulo bat daukagun momentutikan aurrera, lortzen dugun gauzetako bat, eta nire ustez oso garrantzitsua dena, sukalde gaina ez gailuz eta trastoz betea edukitzea. Hemen ikusten dezuen bezala. Barruan gordetak geratzen balin badira, sukalde gaina txukun eta garbi geratzen da. Askoz errazagoa izaten dela gerora edozein gauza garbitzeko. Hala eta guztiz ere, hor bukaeran ikusten dezuten apalategi hori daukagu, maiz, ruptura bisuala edo deitzen dana egiteko erabiltzen dutenak, eta kasu batzuetan horiek funtzionalak izan daitezke edota dekoratiboak, edo bien arteko nahasketa bat. Hau da, bertan elementu dekoratiboak soilik jarri ditzakegu, edo agian erabilgarriak zaizkigun bestelako elementuak gure egunerorako. Urrengo saioan, alkainek, astigarragan duen egoitzatikan, sukalde gehiago eta modulo berritzaile gehiago erakutsiko dizkizuet. Espero dut gustoko izatea. Aio, horren arte. Haupa Maitane eta haupa diseinatzaileak, egia san, ze muebla proposa dauden gaur egun, egia san, leheno beti zoden sukaldeko bastarreko atzeko hori, esatezula, noizkoak izango dia arrozpote hori, o galleta hori, o piperroiek, eta egia san, aproposa, eta gu beti ikasten, da hurrenare zure saiongo geha, aholku berriak ikasteko. Bueno, lagunak, hementxe, gurean jarraitu bihar deu. Hementxe dazkau, zerbak inbiar ditugula sartaian, ingoitugu, lau baratzuri alezuritu, bale? Eta lauki txikitan nin. Bestalde, nik ingotena da urdai azpikoa txikitu, eta hemen patata egosten, eta penkake egosten dazkau. Bueno, eta zuk adibidez, sukalde batea sartzen zenean, ze ikusten dezu? Horrazkotan ezin dezu, beste geletan iten dezu bezala dana guztuta, zeatikan muebleko horreoten di askotan, ez da? Bai, oso zarra baldin badau, egiten duena da margotu baldosa. Baldosa, bai, margotu? Bai, paretakoak, bai zorukoak. Margotzen ditut txuriz, eta geratzen da super berritua. Eta ere saiatzen naiz, oso ondo garbitzen, ze azkenean, sukaldea demorarekin zikintzen da, eta hori nabaritzen da pila bat, orduan, super garbi utzi eta txukuna. Eta gila esan, bai, ez da, enbede mueble, eske gaur egune bai egiten dana bestela, mueble dana bota, megi berria jarri, bestia, ze hono, ez da, igual pixka lijatu, ondo margotu, eta puntxu berri bat eman, ez da? Bai, askotan ez da, puskauta, baizik, eta nahi dugu ikutu berri bat eman, historiai, ez da? Bai, aprobetxatu behar dira gauzak ere, ze bestela konsumismoarekin gaude azken aldian atope. Dudi gabe. Consumismo, ez consumismo, consumismo inbiar dugu, con el mismo. Onda. Eta adibidez, zertzea, hola, maigainen eta katxarro asko egon behar due, birringailua, tostadora, bestia, hori izkutuan egon behar ditu gauzak. Bai, hori dena izkutatuta, eta jartzen dut hor enzimeran egurrezko tabla polit bat, trapo batzu, eta agian fruta, limoia, guztien zaizkit asko, alkatxofak, eratzen dira superpolitak. Bai, egia esan beti frutero hon bateko loratu itego, ez da, zukaldia. Hori da, bizia maten dio. Eta, zezan behar nizu, leheno esan dezu, adibidez, etxe batea jutezea, eta lehendabiziko gauza egiten zuzuna, dena ustu. Dena ustu eta gero, zerrekin aztezea? Kasuaren arabera. Lamparak, mueblek sartzen, zerrekin zentratzezea horrena? Pues margotu. Vale. Gero garbitu, ondo garbitu.
Eta gero, joaten ez etxera, planoak egiten ditut, eta egiten dut diseinua. Eta diseinua egin ondoren, joaten ez almazenera, eta proposak diren muebleak eramaten ditut. Gero jartzen ditut, egiten ditut argazki oso txukunak, eta, argazkiak editatzen dira ere, egotzen dugu Idealista, Fotokasa, beste webunetara, eta saltzen da. Eta adibidez, muebloia ezeitez nezu, etxeak mudantzak egite dituen enpresa batekin, sofak aurrea, sofak atzea, bestea, bera, apeo pintatu, nola kudeatzen dezu hori da? Gremio badakazu, oze? Ez. Dina bakarrik itezu? Momentuz bai. Azkenean, hasi izan naiz duela urte bete, eta, pixkanaka joan behar naiz, eta oraindik, batzutan dakat laguntza, baina ez askotan. Osea, askotan, kasuaren arabera. Bai. Eta mueble horiek eta, benetazkoa dira gauza guzti? Jartzen lore, sofak eta guzti horiek, nolakoak dira? Limoiak plastikozkoak dira? Ez, limoiak dira benetazkoak, bai. Ez, sofak dira kartuizkoak. Dira kartuizko kutxe batzuk. Hola alditu zuzu bakarri moitu, ez da? Karo, eske horrela. Ose, kartoizkoak dira. Errazagoa da. Bai, eta, egiten dut estruktura, eta gero estrukturaren gainean jartzen dut funda bat. Oial bat, funda bat, edo... Funda kojinak manta eta bentazko sofa bat irudi, eta gertatu izan zait askotan, jendea esertzen dela. Eseri eta kraus. Bai. Eseri eta lurreraino. Bai, abisatzen dazte bestela. Eta zuk adibidez, hori iten dezu, montauta usten dezu, argazkik ateratzen dira, eta ja momentun ja argazkikin dagoenean desmontatu iten dezu eta gutza gelditzen dagoa, edo lagatzen da horrela eroslia junda ikusi alizateko etxian montauta. Bai, objektibo azkenean da, bisitan bertan jendeak sentitzea ez, hor bizi daitekela, orduan noski uzten dugula dena. Eta historia zer da, esan dugun bezala, konsumismoa eta bestia, oso minimalista da? Gustatzen zaizu etxea ustia, o lehenoko etxeu bezala hola dana kargatuak eta eundoko muebleekin da dana bitxiz beteta eta... Ez. Etxea despersonalizatu behar da. Azkenean, bisitan etortzen den pertsonari ez zaio interesatzen etxean bertan bizi den pertsona baten argazkia ikustea. Orduan, gauza personal guztiak kentzen ditut, eta minimalismoa gustatzen zait. Nik uste dut, garbitasun bisuala oso ona dela, ze azkenean zer bilatzen dugu etxean, lasaitasuna, ez? Eta lasaitasuna lortzen da ere garbitasunarekin. Bai, gauza asko ikusten baituzu eta hautzez beteta, eta besteak ez diren lasaitasuna gunit ez daizu, ez da? Zuk nola duzu etxea, ba? Beste gai bat ateko dugu. Nik etxea dakat egia esan, paetan nahiko gutza azkat, eta sofa bat erdin, alfombra handi bat, eta nahiko miniloiz, baina gauzak egia esan, ume dazkatenetik gauza bat sartzezu, bestia sartzezu, ua sartzezu, gio, anai asko dazkat. Eta anaiek umiak haunditzen juten dira, eta urtero etortzea anaien bat kaja handi batekin, behitu hau ja txikia gatu zaigu eta justaioek ez den, dan ba. Bueno, berrerabiltzea oso. Berrerabili, bai, baina eske geho akumulatzen juten dira gauzak. Ja, bai, gero... Eta azkenean, gugre egiten dugu, gugre biltzeitu gauzak, eta venga, amai eta inera arrebaire ume txiki daka, eta venga, area, baina egia zan, ibilibirazia gauzak ateratzen, zatik sartu beti iten dira. Bai. Erropa bezala, nik esaten dut, ja kamisetak eta galtza azkan nik usten dut, ez dakit, 2080 arte gat erropa, gutxi gora bera. Enbeste ez dakit biziko nahi zen, baina igual bi bizitzantzako, eta esatiot, ez ekarri opari gehiago kamisetak eta jertziak eta galtzak eta galtzerdik, o galtzerdik juten dia gastatzen, baina gainontzeko erropa txamarrak eta zema dazkau. Ja, bai, bueno, nik ez, Zuk ez? Nik ez dut asko erosten, nik super basika, bai. Horre berdin, anaia pasatzezkite, irutxamarra hori jaztitut bihar, dan ba. Ni pixka diogenez dakat, tarrapatu itetan, harrapatu itet, venga, boazen. Pasa balkonetzen etxetik. Eta gero soberan, pasa beharko zea txukuntzea, bai. Earra dana nakasuna. Ondo, bueno, eta kolore aldetikan, zeizan behar duen, neutruak, zue oso bisiak eta hola izan bihar, ez da? Ez, generalean erabiltzen dira kolore txuriak, txuriaren barnean daude gama desberdinak, noski. Bai, blanko roto eta hori asko ibiltzea, ez da? Bai, hori da. Estoi aldia, Bai, oso kalidoa da. Oso kalidoa da. Bai, eta hori da, txuri jare bai pixkat emateko hospitalen zaudela, ez da? Karo, orduan ze egiten du, tonalidade desberdinak erabili, eta horrekin lortzen dugu argitasun pila bat. Hori garrantzitsua da, ez da? Argitasuna ematia etxiai, ez da? Bizipixka bat, zuloa, ez ematia koba zulo baten gaudela, ez da? Hori da.
Eta gero, bakoitzak bere gustuekin ez, erosterakoan gustatzen baldin batzizu gorria, margotuko duzu pareta gorriz, baina azkenean zebilatzen dugu mundu guztiari begitatik sartzea etxea, ordan, Bueno, guain gorria esan dezula, badakat nik gelan dakau, egon gelan, dana pareta hotxuia eskau, eta bat telebistan atzekua dakau gorria ez, baina gerranate antzekua. Oso modernoa. Bai, oso modernoa. Eskergasko. Bai. Hombre, Natali Garrizu, nik dakatola Natali Garrizulako. Artista. Bueno, eta bestalde, marketingare ikasi zenun, ez da? Zer marketing? Marketing berezi bazan, ez da? Marketing inmobiliarioa. Marketing inmobiliarioa. Zertan datza hori zehazki? Pues marketing inmobiliarioa da, azken aldian ikastea nola saldu dezakezun hobekien etxe bizitza bat, ez? Eta hori, azkenean teknika bat da, eta horren barruan dago jonestegina. Vale, oza, jonestegin da marketing horren pusketa bat. Bai. Hartuko izunik. Hauak daude oso hundiak, ez? Ondo daude. Bai, prejituko ditugu, eta gero earki geldituko. Aizu gehiago. Bi horiek utziko ditugu gero arrautza prejitzeko. Bale? Hor utzi eta gero arrautza prejitzeko erabiliko ditugu. Vale. Eta nabazu esku aurretatik pasa, batzu jan usaiak entzeko. Bai, eta horiek bai horbean sakarrontzia dakau, eta bertara gota. Hau, hola xe, hau txuian inbiar da, bestela erraiten dira batzuak. Bueno, eta esan dezun bezala, usainana oso garrantzitsua dela. Bai. Nola kudeatu usain hori? Pues lehenengo egin behar dena da usaiar neutralizatu, margoarekin eta garbiketarekin, eta gero jartzen ditut usai desberdinak etxeko puntu estrategikoetan. Adibidez, sukaldean egiten dut kafea. Bai. Orduan, kafea egiterakoan, sukaldeak, kafe usaia. Jendea ikustea gutean nien, ja kafe usaitxo egon berdu... Hori da, zure etxean bezala sentitzen zara. Hori da marketing adibidez. Vale. Marketing olfatibo, esango zan hori, eh? Hori da. Gero, egon gelan jartzen dut vainilla beltza. Vale. Ez dakitu zen duzu noizbait, baina da supergoxoa. Vainilla, bai, noski, beltza ez dakiz zerri ditziozun beltza, zehatikan vainilla beltza, bestia zer da? Pues vainillaren barruan gonomen dira usai desberdinak eta nik erabiltzen dut beltza, deitzen dena. Eta hori zer amatezu, zerbait usaina motatzeuna edo inzientzua pizten dezu, adibes, hippie balin bat hor inzientzua piztezu o zeitezu? Ez, a ber, inzientzua da, azkenean oso usai fuerte bat, ez? Gehitxo, no? Bai, gehiagi, eta horrekin impregnatzen da etxe guztia, ez? Egiten duena da, spray batekin, sofan, kurtinetan, hola, irekitzen duzunean lehioa eta sartzen denean korrientea, kurtinak mugitzen dira eta usaia transportatzen du. Erra, trukuak, Bai, hori da. Hori bat zehon bai, okindegi bat, ezautzen una, arekitezun, labia etzekan, okin hortan bertan, eta ordun jartzezun erretako ogilan usaia, dendan kanpuan. Bai? Eta ordun, egila esan, zut kaletik anzuaz, da ogi usaia edakazunen, nahi gabe erostea sartzezinan. Hori da. Pues hori da marketing olfatibo. Marketing olfatibo. Bueno, hemen ere dakago marketing olfatibo, eh? Hemen, bai, pena etxetikan ezin dutela usaitu, eh? Hori da. Pena galanta amateu, bai. Bueno, hau horrela, eta guain, botatzen dionian hemen berdia, botako jau txakoli txorrota da bat. Vale. Eta baita ere botako jau erramua. Hola, pixkat puskauta, usaila gehiago botatzeko. Vale. Eta geho, hau murrizten danian, geho bai botako jau piperra utza, gatzan puntua kontu zibiliko geha, urdai azpikoa bota deu, eta nahiko gatza eukiko. Daztatuko deu, eta behar badeu, botako jau pixkat, piperra utza eta patata geho. Vale. Haure, martxan dakao. Eta hori garbituko dut, ez? Dela zapore honekin. Oso ondo. Oso fuertea da. Eta hau inbiar detena da, a ber, hola pintxatu, ikusire biuna da hola, eta hori gateako ditugu ja ostutzen juteko, geho, urre azpikuakin da betetzeko. Bale, hau hemen, bale, oso ondo. Hoire ustete zinemetan darek botatze, hola krispetiako, la palomitak erostea juteko ere bai, eh? Bai, eski dena pentsatuta dago. Dena pentsatuta dago, dena pentsatuta. Bai. Eta gu atzetik eroitzegea, mekatzila. Eta gu erostera. Ondo, erostea, dena erosteko. Bueno, ebentxe, urratzak lehendabizikoak eman ditugu, gero okingo ditugu urda espiko eta gaztakin bete, irina eta arrautzetik pasan, eta prejitu, hau murrizten dijoa ezin hobe, eta ingo deuna da beste reportei bat ikustea jungo gea. Perfecto. Ikusiko zue, Borjana jungo gea, eundoko barazkik ekoizteitu, eta gaurkuan bere zerbak ikustea jungo gea. Guazen, Lizarraina.
Kaixo, eguerdion, Borja dut izena, hemen gaude Lizarran, Uztaldiren baratzetan, eta gaurkoan zerbak ikusiko ditugu. Bueno, hemen zerbatan gaude, ikusten zuen moduan ja jasotzeko daude. Hauek dara matzate 50 egun edo landatuak. Eta hemen Lizarraldean urte osoan zehar izaten dugu zerba sasoi nahiko ona. Kenduta udako uztaia eta guztuko hilabeteak oso berotsua diela eta kosta egiten zaiela gehiago egitea. Baina beste urte osoan zehar egoten gara zerbak ekoizten. Eta hau jasotzeko modua, guk egiten dugu mosketa, badao jendea ostoka jasotzen duena, baina gu zuzenean moztu, ondo garbitu, eta kutxatara. Eta hau izango zen gure zerba. Nekazaritza ekologikoa egiten dugu, eta zoritzarrez orain dauzkagu plastikoen beharra. Plastiko hau jartzen dugu belarra esateatzeko, eta zerbaren kasuan, 30 markoan landatzen ditugu. Estuago landatuko egin dituzke ez ziren egingo hain zabalak eta hundiak. Gutxineko landaketa markoa, 30 zentimetro. Pulgoia daukagu, bada ere zerbaren arazo nahiko importante bat. Pulgoiak iritzeko metodo asko dauzkagu, metodo honena prebentzioa da. Prebentzioa izango zen, bai, landareak oso gazte dianean detetatzen badegu landare hori oso azkar atera, koloniak egin aurretik, eta gero, produktu naturalak erabiltzena, azuna bezala, azun estraktoa, landerei pulgoiak gustoko ez duten produktua dira, eta orduan gutxiago joten dira. Euskal Herrian zerba oso ezaguna daukagu, eta Euskal Herriko sukalde gehienetan jaten dugun barazki bada. Eta jendea modu asko dauzka prestatzeko, ez? Nire gustatzen zaien moduan, bada txuria eta ondo garbituta, eta baratzeko fileteak edo esaten dien moduan, beteak, ez? Jamoiarekin beteak, osonak. Gero jende askok ere berdearen alde honekin, kremak edo egiteko, edo zia zerbaren oso antzeko produktu bat gelditzen da, hau egosita, plater batean zia zerbak edo zerba jarrita, kosta egiten da alderatzea. Eta ere oso atal interesgarria da atal berdea. Uztaldi gea, hemen Lizarran sortutako kooperatiba, eta ja 11 urte dara matzagu barazkiak ekoizten, eta hemen beti gaude usta sasoian eta ustaldian. Beraz, horregatik erabaki genuen izen hori jartzea, urte osoan zehar egite ditugu barazkiak, eta oso harro gaude. Eta zerba hauek jungo dira Nafarroako haurreskoletara. Nafarroan duela urte batzuk lortu dugu nekazario, produktu ekologikoa erostea bertako nekazariei, eta daukagu bengo sortea, hauek aurrentzako jungo dira. Ondo bazkalduko dutela gaurkoan. Orain gaude hemen kanpoan, hemen daukagu zerben landaketa berri bat, 10 egun dazkate, eta ikusten dezuen bezala, errotu egin dira lurrera, eta hau eguraldi ona eta urarekin, 20 egunetan, 30 egunetan prest beharko egin dituzke jasotzeko. Eta gero zimaurketa lanak ere egin behar ditugu, zimaurra oso garrantzitsua da guretzat, hau da gure bizitza, eta landareak jaten dutena. Eta honekin eta maitasunakin aurrera. Hemen kalean, erabiltzen dugun akoltxatua edo, hau antzamaten dula plastikoa dela, baina berez produktu biologiko bat da, zeinak behin zerba jasota edo jartzen duzun produktua jasota, lurrera sartu dezakezun. Eta konpostatu egiten den lurrean bertan. Joseba, ikusten zuen bezala, zerba batzu jasota dazkagu, oraindik gehiago dazkagu jasotzeko, eta hemen itxaroten zaitutegu, Uztaldin, Lizarran, barazki gozoekin. Hau, Borja, gora aire barazkik eta aire baratza ekologikoa. Egia esan zehore, ez da? Olako jendia eukitzia lanian, gudanoko olako osasungarri jateko. Besarka da hondi bat, eta jarraitu horrela, guri erakusten
ire barazki desberdinak. Haupa, Borja. Gurean jarraitu berdeu, betu, hemen, ostu zaizkigu hauek, eta hain behar ditugu, betu, adibidez, hemen dikan irutira, bestela heldu, erditika moztu, eta, pizka nola finak dian, horrela xingo dugu. Erditika moztu, eta bitanin, horrela. Eta gio, urdazpiko egosiakin, berdin egiten dugu, horrela xe, adibidez, tiratxo bat mozten dugu, eta egiten duzu, bat jarri, gazta, hemen, baitare, Borja esan du gehien hau gustatzen zaiola, horrela xe jartzen dugu bestia, eta hola dazkasunian ja, hemen, irinetan jarri, eta gero nik arrautzetik pasa eta pregitu ingoitut, bale? Osa, utziko izkitut hemen prest? Hola xe prest utzi, eta nik hortikan kudeatuko ditut bestaldea, bale? Venga, perfecto. Bale, eta inberdetena hemen bi arrautzak irabiatu, arrautzetik pasa, albardatu, eta gio, zerba berdin gainen jartzeko, platerian. Ondo. Bueno, hemen ibilegea, homesteading, ez dakit guan ja ikaseten esaten, hobetu. Artista bat. Eta ingo dugu baitare leheno esan dezu, modan ibilitakoa zehala, ez da? Bai. Eta kontatu, nola izan zen ibilbide hori modan, zergatik utzi ezu alde batea? Bueno, azkenean 27 urte ditut eta erabaki dut nire movida hau sortzea eta nire energia guztiak hemen jarri behar ditu dara. Ja, ezin dezula energia bitan banatu eta ardizka ibiltzeko, ez da? Hori da. Eta, bueno, ibili nintzen hor modaren munduan 10 urtez, eta ja nahikota gehiagi. Eta oso gazte hasi zinen orduan, ez da? 10 urte ibili bat zinen? Bai, 15 urterekin gutxi gora bera. 15-etik 25 arte ibili zinen. Bai. Bale, eta hor, egintzen duen, ez da? Osa, Espainiako mis izan zinen, ez da? Bai. Kontatu pixka ze garaipen, nola zinta, hor ez dira esaten dominak, txapelak, nola ditzen zaio beste? Banda. Pues hori da oso kurioso, ni agoitzen jaio naiz, agoitzen orain gara 3.000 biztanle, ez nintzen asko atera agoitzetik, eta justo esan zidaten, ni nengoen Iruñako modelo agentzia batean, eta ditu zidaten eta esan zidaten. Estatu mailan da, Miss España izeneko, konkurso bat ez? Nahi duzu? Ez dakit, nik ez nekien zer zen hori ez, azkenean, ni ez nahiz asko atera nire herritik. Eta nola sartu zinen horrea, baina kaletik anorbetik ikusi zinun eta saltzen modelo nahi dezu izan, edo area nahi zukun, edo? Ez, nik joan nintzen gustatzen zitzaidelako lagun batekin, probatzera, eta egin nuen kurso bat, eta hortik lan pila bat atera zitzaidan. Así que, bai. Eta hori, joan nintzen Miss Españara, beste 52 eskarekin, eta irabazi nuen. Eta orain zer egiten dut. Eta hortikan noa intzen un salto? Etzen un gero Miss Españatikan ez da Europara juten, edo ez da beste txapelketa gehiago juten? Bai, joan nintzen txapelketa internazionalera, Txinan. Egon nintzen hilabete terdi, bai. Nola atera zan, hango... Ez da ongi, ez da gaizki. Eske azkenean da oso mundu desberdin bat, joan nintzen probatzearen, eta esperientzia polita izan nuen, baina, banekien hori ez era nire birea. Etzelulako irabazi igual. O irabazi zen du, nola geratu zinean, zer gertatu zan? Ez nintzen geratu, ez nuen ez ere egin. Katxisla, mata. Egon nintzen, lagunak egin nituen, asko ikasi nuen, eta buelta etxera. Etzen nuen txapelketain edo zer? Bai, egin nuen txapelketa, baina azkenean... Etzan ondo atea. Zan Espainiakoa bezain ondo atea orduan. Ez, gaude, 120 herrialde, eta hortik ateratzen dira bakarrik 5. Orduan kari, ateratzen beste batzuk, eta etxera, pozik. Eta ez zinen gueltatu, urrengo urteko motivazioak kendu zitzaizun, lio gehiagi izan zan edo zer? Ez, azkenean probatzearen egin nuen, orduan, jarraitu nuen modelo lanekin Madrilen, egon nintzen urte betez, eta justo etorri zen pandemia, eta erabaki nuen ja karrera bukatzea, eta nire movida sortzea, eta erabaki ona izan zen. Bai, modelo bizitza hori pixkat berezia da, eta ez da erresa izaten, ez da? Ez, azkenean mundu oso superficiala da, eta gehiagik luzatu zitzaidala uste dut. Bueltak eman horri ondo reboxatutak egon neogota. Gehiagik luzatu zitzaizun, zergatikan? Bueno, azkenean bizitzaren etapa bat da, ni irekitan nengoen, probatu nuen, eta jazta, eta jabukatu zen, eta beste gauza batera. Eta zantzen duen bai modelo agentzitan edo intzen nula lan, zer lan mota tokatu zitzaizun itia? Egiten dituen desfileak, iragarkiak, spotak, katalogoak, denetarik. Eta zer gustatzen zitzaizun gehiago? Erropak eta modelo gisa ibiltzia pasarelan, edo spotak itia, o zer egin? Dena, niri dena. Denekin ondo pasatzen duen.
oso divertigarria da, bai. Baina, horren gustatzen zei gehiago etxeak eraldatzea. Ados. Bota horrea, suabe, Bai. Vale, erregabe ibili, ondo. Bueno, eta hor du moen buru belarri etxeak eraldatzen. Bueno, hola, izatea bizitza. Azkenean aukeratu inberdia, eta esatean Danian ezin da ibili, ezta? Ez. Bestela dana erdizka egite deu, eta... Biola ibili naiz askotan, ala ibili naiz askotan. Bizitza aurrera doa, eta erabaki behar duzu zer egin edizun zure bizitzarekin, eta nik erabaki nuen hori alde batera uztea, eta beste gauzat egitea. Eta ze konturatzea, modelo izatea, home estadin hortan ibiltzea gogorragoa da. Hor gio, azte zenean zerbaitean orduan konturatzea ze gogorra dan askotan, ez da? Bai, nik uste dut, lanbide guztiak direla gogorrak azkenean. Eta, bueno, azkenean niri gehiago gustatzen zait homestayerra izatea, eta asko disfrutatzen dut, naiz eta gogorra den, bai. Baina, bueno, nangutzea bezala. Bai, goguak inartu behar dira, fundamentuak inin, goxatu. Hau, arrapatuko dugu, txak. A ber, sartuko dugu barroa. Bale, esku garbitu lasai. Bai, bestela honekin, zu fundamenturik egingo. Haure, bai. Hau ez da gehiagi inbiar, Buelta eta buelta ikusi zuen arrautza pixka kolori hartzia, nahikoa da. Zergatikan? Zergatikan penka egosita dao, urdai azpiko ere bai, da gazta pixkat urtutzia eta arrautza pixkatitia. Eta listo. Gero iten deuna da hemen jarri papelian, zergatikan gero jarriko dugu plateran gainean. Bale, haure bai horrelaxe. Hau, egilizo dazkau. Hau, hemendikan kenduko deu. Eta hau ere ez? Bai. Eta ingo deuna da, behitu. Injazu baratzuri bat, xerretan. Hola, xerretan, bale? Bale, finak? Bai, finak. Bale. Eta ingo deu, arrautza baratzuri jakin batea. Ikusiko zuen, bale. Botako deu baratzuri ja, eta batzu jakin batea arrautza. Eta xerrak iteako, arrautza ere iningoa. Puntxuan gero dena plateran gainean jartzeko. Hemen dirikin dut erramua atea. Zatik, erramua gero hauian ez da oso praktikoa izaten. Esan deuna, ingo dut, dastatu, zatik, urdai azpikoa daka, baina gatzan puntua hartuko jo. Agar zemuz da honau. Nik ere probatu nahi dut. Probatu nahi zu? Bai. Are. Bale, ni probatu, probatu zuk. Bai. A ber, gatza pixka. Ona dao, Bakarin patata hartzen bazu, patata bai dago pixka xosito. Gatza pixka botako jot. Baina ona dao, Oso goxo batea zaigu, Oso ona, Honek ez du eserre bihar, Ba, imaginatu, botako jo. Gio, penkatxuak, eta bukatzeko behitu, iten dut. Arrautza, bota. Baratzu dira nahiko, Eta, arrautza. Ara. Eta, guain, peatzen jute ja. Eta geldituko ja ezin jobe, ikusiko zu. Kurioso. Botatzen jo gainea. Horrelaz, Eta arrautza jain da gau, Potente nekan hau, Bai. Bale, ingotena da, bitu, hemen txapoiatuko. Hemen gazta zeon, ez da? Ez da okuidotan bitu, horrela ingo deu. Eta bitu, arrautza batzu jakin, ze gauza hona indeun. Bale, hori listoak hau, zu etorri honea, eta bani joa platera datzea. Platera hartuko deu, hemen txejarriko deu. Bueno, eta jendia harremanetan nola jartzea zurekin, nun alzaituzte topatu? Pues web horria dakat, Googleen bilatu dezakezu, amaiaizar.com. Vale. Eta gero Instagramen jartzen ditu nire lan guztiak, azaltzen dut zergatik egiten dudan lan hori, nola egiten dudan. Hor dakazu kotileatzeko gauza pila bat. Eta nire Instagrama da amaiaizar, 2 arekin. Vale, amaiaizar. Kontu batek gure bai. Amaiaizar, uste guen abizena zela, baina amaiaizar izena da, Izena da, bizen ditut bai. Ados, 2 izen. Eta hori, nola, naparrak izan da, arabarrak normala da, 2 izen eukitzea, baina naparrak ebai? Nire gurasoen asuntoa da. Gurasoen asuntoa izan zan. Bueno, hemen ikusizu ze gauza harrein deun, Penkatxo batzu jarriko dugu horrela. 1, 2, eta 3. Oso ondo, bale. Guain, arrautza hemen dakauna hola gainean. Baratzurita guzti. Ze gauza harrein deun gaurkoan. Eta hemen niko deuna da bitu hola pixka bota. Eta besti gabe, torko platera indeu. Eta gainea, etxia txukundu deu. Osea, amaiaizar, mila esker etortzeatik. Eta jarraitu jendia hilaguntzen, da hola presio bian saltzen etxia. Agur lagunak.